Jaiotetxera ez naiz gutxitan joaten, lehengoan ornen bilen buelta bat ematen. Banekien katua antzela non baiten, tabai ikusi ere zatitsua jaten. Egaztiek larrea eduki dezaten, zer nolako zelaia eta saia duten, amonari zelarik hartoa ematen, xoxoa ikusi nuen txitsarea jaten. Ta ondoren aitona kontuak esaten, nolako amorrua eurekin zeukaten, ala kontatu zidan lehengo egun baten, azeria ikusi dut oloa eramaten. Gero etzait hasi ba alaba esaten, hemendik tripa utxik inorrez da joaten, zoazte sukaldera serbizaitzateten, ea urdai azpikoz asetzen zareten. Gainean telebista piztuta zeukaten, itxas dokumental bat ikusi zezaten, krudelkeria latzak somatu zitezken, arrain handiak arrain txikiak irensten. Horra errugabeek patua zer duten, behin indarra nagusi ezarri ziguten, naturaren legeek zenbat mintzen nauten, hiltzen ez dunak ez du bizirik irauten. Horra errugabeek patua zer duten, behin indarra nagusi ezarri ziguten, naturaren legeek zenbat mintzen nauten, hiltzen ez dunak ez du bizirik irauten.